La situación es muy difícil. Egoera oso zaila da. Lehenengo lasterketan ahal izan dugun moduan moldatu gara, baina orain hilabete daukagu eta hemendik EITB-tik dei egiten diot automobilismoa gustoko duen jendeari. Pilotu oso ona daukagu, honetaz dakitenek hori esaten dute, eta espero dezagun hilabete honetan enpresek eta herritarrek lagundu ahal izatea. Oso egoera zaila da, baina guk borrokan jarraitu behar dugu.